Kaixo, son, 10 urte inguru pasa dituzu hemen, zer esan nahi du zuretzat bihar txapelketa hau irabazteak? Tira, niretzat oso berezia izango da, zalantzari gabe, momentu historikoa izango da. 10 urte daramatzat hemen, eta nik txapelketa irabazi nahi dut, noski. Inork ez du oraindik egin. Hemen nagonetik, beraz, bihar oso handia izango da, klubarentzat eta guztiontzat ere, niretzat ere zalantzari gabe. Galdera biontzako, partida baino lehen Hego Amerikako jokalariek barbakoa bat presatu dute, zer uste duzue horren inguruan nolako talde dinamika da hori? Tira, nik uste dut oso garrantzitsua dela mundu guztia elkarrekin egotea, momentu honak pasatzea elkarrekin eta horrelako gauzen inguruan hitz egitea. Gehien bat denboraldi honetan zaila izan da guretzat eta hala ere elkarrekin mantendu gara eta horregatik gaude hemen. Nik uste dut azkeneko partida dugula aurretik eta egin behar dugula. Bai, tira, Sonik esan duna, nik uste dut oso garrantzitsua dela taldeari forma emateko, ni iritsi nintzenetik, lehen egunetik, Spurs taldean nagoenetik, nik uste dut ere barbako bat egin genuela, eta tira, nik uste dut garrantzitsua dela, familia bezalakoa da, taldea, eta beraiek dira zurekin daudenak egunero, entrenamenduetan, partidatan, eta baita ere garrantzitsua da bizitzaren gainean hitz egitea zure taldekideekin. Kaixo, Toni, partida hau oso espeziala da, oso berezia da zuretzat Koreako zale guztientzat ere. Goizeko 4:00 ikusiko dute Korean partida hau, zer esan dezakezu Koreako fanentzako? Tira, bai, ni benetan oso eskertua nago. Ni eta talde osoa apoiatzen daudelako hemen, gauean oso berandu edo oso goizean, beti zaletu hauek hemen daude gurekin eta nik beraiei zerbait eman nahiko nieke noski bueltan eta bihar espero dugu zerbait emateko aukera dugula, txapelketa bat eta momentu historiko hau ere ez dugu inoiz ahaztuko, beraz, nik espero dut biharkoan guztiok batera gozatzea eta ospatzea. Soni, nola sentitzen zara zu? Uste duzu bihar partida osoa jokatzekotan egongo zarela? Tira, ni pres nago, noski min hartu ostean Crystal Palacen aurka jokatu nuen lehenengo partida, 70 minutu inguru jokatu nituen eta tira, ez nuen espero hain luze jokatzea, baina fisikoki pres nago, guztia emateko pres nago, beste taldekide guztiak ere halaxe daude, eta demoraldiko partidarik onena izango da. Tottenhamek Champions Leagueko finala jokatu zueneko talde hortako jokalari bakarra zara orain. Tira, Van Davis ere hemen dago, Ez aztu, berarekin. Berak ere lan bikaina egiten du, beraz ez ezagun aztu. Baina, bai, uste dut, benetako momentu gorena izango dela, guretzat, guztiontzako. Esan dut, jada, eta nik uste dut, zaila izango dela, zalantzari gabe. Baina, txapelketa hori irabazizkero mentalitatea eta historia aldatzekotan izango gara. Eta, datorren urtean ere, hobeto egongo gara, zalantzari gabe. Kaixo, arratsaldeon. Hitz egin duzue Harry Kaneekin, gaur, bihar izango dugun finalaren gainean. Berak badaki zer den horrelako zerbait irabaztea eta zer esan dizue biharko partidaren atarian. Bai, noski, mundu guztiak ezagutzen du Harry, nire lagun mina da bera, eta zoragarria da berarekin jokatzea.
berak lehen txapelketa irabazi ostean, bai, hitz egin genuen berarekin, txapelketa batek asko esan nahi du. Eta bera, tira, dagoeneko oporretan dago, beraz ez digu gehiegi idatzi nahi. Ni konzentratuta nago, jokalari guztiekin batera, eta bihar badakit dagoen lekuan dagoela ere gurekin egongo dela bihar. Habla Caio Castillo de Cassette TV de Brasil. Gustatuko litzaidake jakitea txapelketa honek Tottenhamen historia eta jokalarena aldatu dezakela. Urte asko daramatzazue txapelketa bat irabazi gabe, hau alda zuen bizitzako partidarik garrantzitsuena. Bai, tira, esan dezakegu baietz, momentu oso garrantzitsua da guretzat. Badakigu zaletuentzat ere alaxe izango dela. Beraiek ere presio pixka bat ematen digute kanpotik, normala da. Denbora asko daramate zer irabazi gabe, eta garrantzitsuena biharko partidan konzentratuta egotea dela, guregan konzentratuta egotea, eta partida honena aurrera ateratzea. Duela 6 urteko finalari begiratuta, hasiera oso zaila zen, izan zen, partidan. Zer nolako garrantzia du zure ustez hasiera ona izatea biharko partidan? Esperientziak zer esaten dizu horren gainean? Tira, momentu hartan nik uste dut oso ezberdina izan zela. Baina, tira, partida guztiak berdina dira, lehenengo 15 minutuak beti dira garrantzitsuak, partidan tempoa eta erritmoa eskuratu ahal izateko, eta badakigu, hitz egin dugu guztiok oso garrantzitsua dela ondo hastea eta konfiantza lortzea. Galdera biontzako da. Manchester Uniteden aurrean jokatuko duzue bihar, pare bat aldiz jokatu duzue beraien aurrean. Zer nolako sensazioa duzue? Antzeko partida izango dela, edo ezberdina guztiz? Tira, bai, noski partida berezia da, zalantzari gabe. Ez du inporta nola jokatzen dugun beraiekin, beste momentu batzuetan jokatu dugu, baina bihar Manchesteren aurka jokatzea ez da berdina izango. Ez da inoiz doakoa, bai, espeziala izango da, eta zaila izango da biharko partida zalantzari gabe. Eta bihar gure partida egin behar dugu, konzentrazioa ona izan behar dugu eta ikusiko dugu zer gertatuko den. Bai, noski, Sonik esan duen moduan partida berezia izango da, zalantzari gabe. Denboraldi honetan hainbat aldiz jokatu dugu beraien aurka eta honek ez du zerikusirik. Final bat da. Eta garrantzitsuena Sonik esan duena da. Biharkoan konzentrazioa ona izatea eta espero dugu finala etxera eramatea. Urte bete geratzen zaizu Tottenhamen, zer uste duzu? Hau dela zerbait irabazteko azkeneko aukera? Tira, etorkizuna ez dakigu nolakoa izango den, agian datorren urtean Champions Leaguea jokatuko dugu, edo ez dakit, agian finalean egon gaitezke, hori ezin da jakin. Nik momentu honetan dudan aukera hori da errealitatea, aukera hor dago, Europa Ligako finala da, aurrean duguna, eta nik ez dut beste zertan pentsatu behar oraintxe bertan, hau izan daiteke agian niri azken aukera, edo nik biharko partidan konzentratu nahi dut eta txapelketa hori irabazi. Hau Pedrorentzat galdera da. Manchesterreko jokalari bat, Garnacho, zure bandan jokatuko duena. Plan ezberdina sortu alduzu bera geratu ahal izateko. Ez, egia esan ez dut planik prestatu. Badakigu zer egin behar dugun. Egia esan larritzen nau agian gu nola egongo garen
horrek baino gehiago, 100% konzentratuta baldin bagaude, hori izango da garrantzitsuena. Beraz, jokalari bakoitzak bere ezaugarria ditu, bere ahulguneak eta indarguneak, beraz ni horretan nago konzentratuta, biharkoan egin behar dugun horretan. Sonirentzat galdera bat. Zer uste duzu dela ezberdintasunik handiena duela 6 urte beste final bat jokatu zenuenetik gaur egunera arte? Zure rola nola aldatu da urte hauetan zehar? Zure jarrera, zure estatusa nolakoa da orain? Eta Pedrorentzat ere galdera bat daukat. Orain final handi bat jokatzen ari zara, hemen Espainian. Zein da zure sentipena honen inguruan? Duela 6 urte, lehen finala jokatu nuenean, nire final profesionala, ni oso urduri nengoen, zalantzari gabe. Polita izan zen, baina bai, ni oso urduri nengoen, eta ezin nuen Champions Leagueko finalean nengoela sinestu. Eta 6 urte pasa dira orduztik, esperientzia ere irabazi dut, eta nire moduan prestatu dut partida. Orain lasaiago nago. Aldaketak ere handiak izan dira, jokalariak aldatu dira, nire rola ere bai, talde barruan. Leno jokalaria nintzen, orain ere kapitaina naiz. Beraz, nire taldea aurrera eramaneko nuke eta taldeari lagundu biharkoan txapela lortu alizateko. Hori da nire ametsa. Eta biharkoa espero dut egun historikoa izatea eta inoiz ez ahaztutzea. Barkatu, galdera ahaztu zait, errepikatu ezakezu mesedez. Bai, niretzat oso berezia da hemen jokatzea. Bagenekien finala hemen Bilbon zela eta jokalari espainiar batentzat beti da berezia. Eta oso pozik nago zalantzari gabe horregatik. Soni, galdera bat. Ez dut uste denboraldi hasieran inork sorpresa hartuko zuenik finalean egoteko. Orain, agian final hau sorpresa izan daiteke, baina erresa edo zaila da jokalari batentzat gauza guzti horiek ahaztu eta datorren partida gogoz hartzea. Tira, bai, ligan egia da orain gauden lekuan egotea ezin dela onartu. Badakizu gauzak momentu honetan ez direla oso ondo atera, baina orain ez dugu horretan pentsatu nahi. Aurretik ere esan dut finalera iritsi gara, eta talde onak ere garaitu ditugu, onaino iristeko, partida zailak izan ditugu, disiplina handiz aritu gara, eta guregan sinestu dugu. Horregatik gaude finalean. Beraz, bai, aurretikako guztia eta denboraldi txarra ezin dugu ahaztu, txapelketa honekin. Batzuetan Champions Leaguean aritu gara, aurreko denboraldi batzuetan, zerbait falta zitzaigun ere, momentu horietan ere, eta bai, nik argi daukat aldatzeko aukera ere izango dugula, eta biharkoan bai, aldatuko dugula espero dut. Beste galdera bat, Sonirentzat, kapitain moduan, zer esango diezu zure taldekidei gaztei biharkoan motivazioa lortzeko? Tira, nik uste dut ez ditu dela motivatu behar. Finala da, biharkoa. Mundu guztia daki hori zer puntutaraino den garrantzitsua, eta mundu guztia dago oso gogotsu. Guk esango diegu, elkarrekin egon behar dugula, lasai egon, gure partida jokatu, eta partida gure esku egongo da.
Oraindik ez dut jokalari guztiekin hitz egin, motivazio extra hori lortu ahal izateko, baina zalantzarik gabe bihar nire esperientziaren gainean itzengo diet eta ikusiko dugu, zer gertatuko den. Espero dut biharkoa egun zoragarria izatea. Eskerrik asko guztioi. Please remain seated for Coach Ange Postecoglou, who will join us shortly.